2025 aurrekontuak onartu berri dauzkagu udalplenuan, eta honi esker legealdi planaren barruan daren hainbat proiektu martxan jarriko ditugu datozen hilabetetan. Aurrekontu honek 38,4 milioi eurokoak izango die, bereziki handixeak aurten. Aipatzekoa da inbertsio maila 10 milioi eurokin. Aposto handixa da, baina honek Bergararen garapen eta ongizatea bultzatzeko bidean pauso importanteak emoteko balioko delakoan gare, eta egin beharreko apostoa dela uste dugu. Batetik, Barrenkaleko berrurbanizazioa eta San Martin plazan itxura aldaketa hasiko ditugu, alde zarra eta eremu monumentala bizi berritzeko. Bergarako bihotzai bizixa emon nahi dotzagu. Modu berian, udalerekinetan hobekuntzak egingo ditugu. Txiki garatuta dagoen udaletxeko eraikin hau, eremuak berritzu eta herritarrei eskaintzen dotzegun zerbitzuak eroso eta irisgarriagoak egiteko 1.000.000 euroko inbertsioa egingo dugu. Agorzengo kiroldeiko teilatua konpontzeko beste 1.000.000 euro erabiliko da, eta Arrizulaga Jauregixan kultur proiektu erreferente bat egokitzuko dugu horretarako hasitzearen obra bukatuta. Gainera, emakumeen etxea bertan jarriko dugu martxan, berdintasun politiketan sakontzeko eta herriko emakumeen parte hartzeakin diseinatutako espazioa sortzeko. Ez dugu bakarrik erregunian zentratu nahi izan, eta auzoendako hainbat eta hainbat partida aurreikusi ditugu. Baserri bideak hobetzeko eta mantentzeko 272.000 euro bideratuko die. Arane auzoan ur azpiegitura egiteko 500.000 eurotik gora. Boluko maldan pertsonen eta inguruko etxeen segurtasuna bermatzeko beste 500.000 euro inguru inbertituko die. Martokoko berrurbanizazioa datozen urteetan egin ondoren, Martoko zubisaurre ardatza definitzen hasteko aurre proiektu idazteko konpromisoa behartu dugu. Jasangarritasuna be lehentasunezkoa da guretzat. Energia burujabetza sustatzeko 398.000 euro erabiliko ditugu, eraikin publikotan teilatuetan instalazio fotovoltaikoa jartzeko. Eta kontsumo jaitsiera ekarriko daben berrikuntzak egingo ditugu, ingurumen onurez gain, udal baliabide ekonomikotan onura nabarmena ekarriko dabena. Datozen urte askoan aurrezteko aukera emonez. Gainera, mugikortasun elektrikoa errazteko hainbat karga be jarriko ditugu herrian zehar. Herritarrei zuzendutako zerbitzuen artean etxe-etxeko zerbitzua indartuko dugu aurten, kontratu berrisa bideratuz, hirugarren adinekoei laguntza hobia emoteko eta aurrera begira zerbitzu honek eukilizken hobekuntzetan arakatuko dugu. Laboratorium museoaren 10. urteurnabe bada aurten, eta berau ospatzeko urte osoko programazio berrisa aurrera eruateko 200.000 euroko partida begiratu da. Aurrekontu honekin, Bergaran etorkizuna indartzeko bidean gare. Espazio publikoak eta zerbitzuak hobetzen jarraituko dugu, danon ongizatea eta bizikalitatea bermatzeko. Eskerrik asko Bergararroi, zuen laguntza eta konfiantzagatik.